Egun guztioi, egun berezia gaurko hau Boiroko bandera eskaintzeko asmotan etorri gara gaur ona, atzo Arezen, gaur Cabo da Cruzeko kaian gara, baina belainoa da nagusi, albiste hori da goizeko lehen orduan, belainoa zen nagusi, argialdi bat izan da, orain dela ordu eta laurden edo, baina berriz ere belainoa nagusi eta zer esango dugu, gu irtera puntuan gaude, hemen balizak ikusteko modua badago, baina kanpoko balizak ez dira ikusten. 80 metro, 100 metroko tartea badago ikusteko modukoa. Lehen txandan aritu beharreko traineru batzu beroketa lanak egiten ari dira, irten dira, baina ez du momentu zitsura honi gaurko honek. 12 eta 13 minututan hasteko zena atzeratu ingo da eta gehienez araudiak ordu erdiko epe bat markatzen du erabakitzeko estropada jokatu izango den ala ez. Ea zer duen Ibon Gaztañozpik. Egunon, Ibon. Baita zure ere, Mikel. Bueno, egunon, eskolara joan ginen eta edukazio onarekin, baina egun petrala ez berez egoera larria delako, baina estropada kolokan dagoelako, eta momentu hontan estropada ez jokatzeko posibilitate gehiago, egoerari buelta eman eta estropada jokatu alitzateko baino. Ados? Konforme, eta itxura horixe dauka, momentu zorain egoera honekin, ez dela jokatuko, nire lehenbiziko mezua edo iruzkina izango litzateke, hau itxasoa dela, eta itxasoan bromarik ez dagoela. Eta hemen ez dela ikusten, momentu batean, argiunarekin batera gehien espare bat minutu, ikusi da, mare aldaketaren zain egon gara, 11 aterritan izan da, itxasbera, haizea arrotu da, argiuneren bat edo bai, baina orain ez dago jokatzeko moduan. Eta nik uste dut, kanpoko balizak ikuste espadira, inolaz ere izin dela estropadari bota, hemen bateak daudelako, traineruak atera eta galdu daitezkelako, eta benetako anabasa sor litekelako. Gero kontua da, argitu ere, Mikel, une batetik bestera argi dezakela, baina erabaki hartu behar da, uneren batean itxaron dezagun. Garaia etorri arte, baina orain dagoen moduan, nire ustez, argi eta garbi, ez dago estropadari botatzeko. Bueno, horretaz hitz egiteko, hementxe dugu gurekin Beni Silva, arlo teknikoko zuzendaria, arduradun nagusia, Jon Garaitzarrekin batera, eta bileran hitz egindakoa, eta momentu honetan dagoen egoerari buruz ere galdera egingo digu. Buenos días, Beni. Buenos días. Por educación, porque el panorama es un poco complejo. ¿Cuál es la situación en este momento? Dificultades bastante importantes, ¿verdad?, para poder salvar la regata. Sí, la verdad es que en estas condiciones no se puede remar. Las condiciones de niebla es lo peor para la navegación y la gente del mar lo sabe. O sea, no hay visibilidad suficiente y no podemos poner en peligro a las tripulaciones. Puede haber abordaje, se pueden extraviar, o sea que las condiciones por ahora no están. Tenemos un margen de media hora, que es lo que hemos acordado y es lo que marca el reglamento, y así esperaremos hasta las 12:43, que será hora límite, y ya, bueno, metiéndonos un poco en el calentamiento de los equipos de la primera tanda. Limitando el calentamiento un poco de los equipos de primera tanda. Bueno, en todo caso, las condiciones. El margen de maniobra es reducido y la situación es muy delicada y queda descartada cualquier otra posibilidad. Sería una decisión por vuestra parte de salvar la regata o suspenderla, con todas las consecuencias que acarrea eso. Sí, es suspensión, porque aplazarla es imposible. O sea, no lugar. Puede que levante, puede que no levante. La gente desde fuera, por la tarde sería imposible. O sea que no ha lugar, sería suspensión. Estupendo. Muchas gracias, Beni, por atendernos. Es una pena, pero... Muy grande la pena en un momento crítico, tanto por arriba como por abajo en la clasificación. Pero hay que poner como primera prioridad la salud de los deportistas y que si se regatea sea en buenas condiciones. Claro, en condiciones iguales para todos y con seguridad. Estupendo, muchas gracias, muy amable, Beni. Vosotros. Bueno, Beni Silva zuzenean, adierazpenak haue dira, eta bagoaz orain Sara Gandara lankidearen gana, bera kirolarien inguruan da, kaian, ea Sarak testigantza osagarriak ekartzen dizkigun. Egunon, Sara, nola dituzu hor kai alde horretan kirolariak, entrenatzaileak, klubetako arduradunak, aurrera? Egunon, Mikel Ibon eta ikusentzule, egia esan, urduri daude denak, edo ze erabakia hartuko duten izan ere, egia da momentu honetan ezinezkoa dela ikustea. Eta, bueno, protagonistak aipatzen hasita, Gustavo Vázquez, kabotarren prestatzaile daukago hemen. Buenos días, Gustavo. Kaixo, egunon.
Bueno, ¿cómo lo ves tú esto hoy? No, lo veo complicado, lo veo complicado. Tenía que tirar un poquito más el viento del sur o el sol tener un poquito más de fuerza, pero nada, no, ni una cosa ni la otra. Así que lo veo complicado. Además, al tener solo ese margen de media hora, a lo mejor vamos y a la 1:30 está levantado de todo, pero con ese margen de media hora de retraso solo no creo que sea suficiente. Ojalá, pero no creo que sea suficiente. Acabamos de escuchar a Beni Silva y ha dicho que prácticamente la decisión sería suspenderla, no aplazarla. Ya, a ver, estamos con la Concha a 3 días, luego playoff y luego la gente luego del playoff ya desconecta, así que hay poco margen de hacer, únicamente nada, no sé, sería para la tarde, pero entiendo que claro, los clubes vascos ya sería un golpe porque ya llegarían de madrugada a casa, ya la gente está mirando de reojo al miércoles, así que complicado. De todas maneras, os veo yendo al agua, ¿no? A entrenar. Sí, por lo menos entrenar, nada. He estado esperando con ese margen de media hora por si al final se puede hacer, pero por lo menos para aprovechar para entrenar. Es que ricasco, gracias, y nada, a ver qué pasa. Zuri, hasta luego. Bueno, Gustavo Vázquez nitzak egia da, lehen txandakontzi batzuk uretan daudela, beroketa ariketak egiten, berez oraintxe bertan hasi beharko luke lehendabiziko txanda hori, baina momentuz hartu beharreko erabaki horren zain gaude, belainoa izugarria da, goizean goiz etorri garenean asko zegoen, gero argiune batzuk ere egon dira, baina berehala bueltatu da belainoa eta orain egia da ez dala ezer ikusten. Beste protagonista batzuekin ere hitz egiteko abagunea izan dut eta hause kontatu digutena. Bueno, pendiente ez da. Estropako rutina normala iten, erten aizkanpoa ere, eta bai, bisibilidade gutxi dago, baina bestalde 5 eta 0 kalean boiak ere jarrituzte eta arriskurik ez dauka. Informazioa edukitze du aplikazioan bitartez jakiteko eta patroi esateko momentu bakoitzen on dauden, eta, bueno, ez dut ikusten komplikatu ere, baina baimena eman barra daukate eta pendiente, a ber. Beti, gotekea jardunaldi kontatzen eta kontu dukiten eta bestetan egokitzen gan bezala honta ere egokitu inbarko genuke, baina bai, ez dut gogoratzen noiztik ezten bertan bera estropa bat gelditu eta azkaren garrantzitsua da, bai. Bai, egia esan, iritsi garen ikusi dugu, lainua eta ikusteko arazok daudela eta aldertatik estropo bat izango, ez? Antolakuntza aldetik esan du ordu erdi bat gehiago emango guela, estropa hasierai, eta, mantenduko balitzake, ezinezko izango litzake gaurkon. Pena bat guretzako, arron egiteko gogoz gaudelako, baina, pixka pazientzia eukiko duen, da, ize pixkate altxatzen, da, lainu hau, beste nogaitea ematen, bai. Ez, etxeoten gauzia batzu joan dira horretara, etxeoten gauzia ia zer dan, egia esan hemen egorbeko jentea eta dekogu eta handik be sarratuta dagoela oraindik esaten daude, eta ez teko itxuronik egia esan. Eta bertan bera gelditzen bada, ez dakit zer egingo litzateken, edo berriz ere jokatu beharko zen estropa dau, beste leku batean edo ez dakit, baina ze suposatuko luke horrek? Egia esan ez dakit, horretan ez pentsatu bezotein, horretarako dietiba dau eta hori pentsatu gabe, ez dakit. Gu mitzak jungo geha, pixkat entrenamentu ingo dugu eta egiten zait, altzain behar lukela ematen du pixka eta garbitu du gora baino, ikusiko da nondik handatorren hau. Hemen bertako galitzako kenduko zunu baino asko zoben hemen herri jo beta larria ez baja esaten du bezala hemen. Espero dugu, hone etorri ganen da dano prepatuta, estropa pixkate hon berbali da, nik estan dute ordu erdi bat. Eta nire dutzen zaitu ordu bete atzatu berbali mare, hone etorrizko inbalitzak estropa. Ondo hori etxete uste bero ez dakit, zar jokatzen da, aurren ligan puntutan defentsi bizka badake, behian eta benak zaila esango diagoan kanbio kitia, eta apurun dabena nahiko dute estropa itea, eta gu berdien gabenak jokatu nahi genuke. Hona hemen gaben zan estropa nahi genuke, baina azkenen goikuak esango du, baina irutzen zait jokatuko dugula. Jokatzeko itxaropenarekin entzun duzu azkenengoz Jose Luis Korta, baina ez da erresa, baldintzak petralak dira, eta Beni Silbak esan diguna, Ibon Gaztañazpi, batetik gutxieneko baldintza batzu behar dira, eta ez daude, eta
Bai, hementxe gara berriz ere zuzenean Boirotik eta momentuz estropada eremuak itxura pixka bat hobexeagoa du, baina erabakia 43an hartuko dute, minutu batzu barru, Beni Silbak eta Jon Garaitzarrek, bere laguntzaileak, hartuko dute bien artean erabakia, eta klubek hori onartu eta ikusi egin beharko da gero, zer panorama dagoen urrengo minututan, baina itxura ona ez, baina Ibon Gaztañaski pixka bat argitzera edo ematen du zerbait hobetu direla baldintzak, ez? Iruditzen zaigu, azkeneko zenbat, 5 minutuan esperantza printza bat iriki ote den, estropadaren moaren erdira arte edo, eta begiz ari naiz, badirudi pixka bat irekitzen ari dela. Orain inguruko hemen itxasadarretako webkamak eta begiratu ditut, gehienetan hemen Pontevedrako ibaian, Arause ibaian, Bigoko Herrio Zabalorietan panorama hause da. Orain niri iruditzen zait urrengo 5-10 minutuetan zeharo irekitzen ez badu, jai dagoela eta une hau hori nahi dugu zabaltzen den. Eta Jon Goitiz dugu gure aldamenean Lekitxarra traineruko ordezkaria izuntza Arraun Elkarteko bozera maile une honetan. Egunon, Jon? Bueno, ona ez da, baldintzak benetan petrala gaur naturak ekarritakoak, asko dago jokoan batipat zuentzat, zailkapenean 9 puntuko zuloa, baina estropada jokatuta ate hori zabali legoke, ez da? Eta jokatzen espada bertan bera geratzen bada, galera handia eta playoffera zuzenean. Bai, hori da, ez, peni da gaur zer dagoen pasaten, baina, bueno, nik uste dute perjudika hori gantizena gaur geu garila, ez? Emoten dago askan estropadetan suertia ez daugaula alde, eta gaur, bueno, naiz eta oso gatxe hon, bueno, horre 9 puntuko pentaji hon da, eta adibidez, guk ondarrun galdu genuzan horre peino punto gehiago, eta, bueno, esperantziaz etorri gara horreri buelta emoteko, gero askan kartutxu bastateko, eta egoera autopa hau. Etorri garinin eskase hon, nahiko eskase hon da, hobetu da, eskastu da, eta ondala 5 minitxu guretatik esan gaitxue, hobetzen dagoela, eta antzen ikusten gauzela, ikusten da asko argitzen dagoela, gun nahiko genuen estropadiaen, antxe hartu berda erabaki bat, eta ikusiko da ze pasaten da, baina egizia da, hemen ikusten dela, argitzen dagoela. Bueno, iruditzen zaizu, aldala esfortzu bat egin beharko litzatekela jokatzeko, baina bestetik arrisku ere handia, ez? Badago joera orain hobera den bezala, atzera ere egin dezake, lehen goizeko, lehen orduan gertatu den bezala, klubakoitzak bere ikuspegia du, noski, zuen akustitzu lergarria da, estropada jokatzea nahi duzue, baina erabakia benetan mugakoa da, ez? Baldintza mugakoa dira. Bai, ez da erabaki erreza, eta, bueno, gu justo igual klubak inoz ez gara izango, objetibuenak, ez? Hanen danot daukauz, bueno, gero interesak edo danok ikuste hau pizkate nahi du mugura, baina, bueno, ez dute mugura ikusten da argitzen dagoela, ez da erabaki erreza, baina, bueno, erabaki jartu berdarenak hartu berko dago, eta ez dago esterik. Bueno, dana dalakoa, animo eta segi gogorlanean, mila esker. Bai, zegoerik, erarte. Jon Goitizen azalpenak izan dira, bagoaz Sara Gandara lankidearen gana, ea Sara korre kai aldetik nolako tankera hartzen dion, orain zuzenean bizi dugun egoerari. Aurrera, Sara. Bueno, hemen gaude, erabakiaren momentuz ez dakigu zer gertatuko den, hemen esate baterako Iker Zabala, Urdaibaiko entrenatzailearekin gaude, eta badirudi albisteak onak direla edo, argiune bat edo omen dagoela, eta, bueno, egon beharko dugu, baina behar bada, jokatu daiteke. Gu prez gauz edozetarako, hemen gauz apuretitxaroten, azkaneko momentu arte, orain emoten dago, zeko esan dozunez, argiune bat dauela, baina komite teknikoa zer dinon, batzuk dinoi euretatik baliza ikusten dela, pasan hastien, ezagoien ikustezan baliza, gaur bai, hor daue zozer kuriosue, bai, gu prez gauz, gu nahi dugune da estropa daitie, hemen gauz azkeneko momentu arte jentea oztuta geratzeko, baina ikusko da laster zerringo dan. Hori esan behar nizun, nola kudeatzen da hau bezalako egoera bat, klaro, oraintxe bertan ikusten zaituztegu beroketa ariketak egiten, baina ez da erraza izango, hori kudeatzea. Honek kirola iziek prest dauz edozetarako. Honek kapasat dira beroketa egin gabe estropa ditea. Orduen, gauz apuretitxaroten, erabaki zen menpien gauz, uretaratu eroez, ze espadan egiten estropada, gurazmu da, karru hartu eta segituen bermera jutie.
baina aldela jokatzea ez da? Bai, gu honetara heldu gara estropa egiteko. Ganera, bolada honean gauz, rendimento nahiko politxe dau traineru egiten, eta gure asmo da, osta kompetidutie. Eskerrik asko Iker, eta, zain geldituko gara, segertatzen den. Mila esker. Bara, zuri, venga, agur. Bueno, Mikel, hementxe jarraituko dugu, protagonisten bila, eta besteren batekin gaudenean, paso eskatuko dizut. Ederki, estropada jokatu egingo da Jaun Andreok, hori erabaki du orantxe bertan lehiaketa batzordeak, Beni Silbak klubei, horru bizian, deitu eta estropada jokatu egingo da. Argudio nagusia Ibon Gaztañazpi, kanpoko balitzak ikusteko modua badagoela orain, eta nahikoa dela hori, mugako egoera izan arren, estropada aurrera eramateko, estropada jokatzeko agindua eman du lehiaketa batzordea. Alaxe da, Mikel, eta oraintxe bigarren konexio hau zabaldu dugunean, horrekin batera, argitzen, eta oraintxe gure begiz, ari gara ikusten, itxasadarreko beste aldeko aporra inguruko ondartzak eta bar, balizak nik neuk ikusi ditut, eta alde horretatik, ustekabean, albiste pozgarria, geuretzat. Alaxe da, dida batean gure komentarista postuan xeriko gara, eta emanaldiari jarraipena emateko pronto izango gara, bagenuen iragarkientzat tartetxo bat, eta lankideok estudioetatik pres baldin gaude, tarte hori egingo dugu iragarkientzat, eta berehala, ea horrela den, espero dugu baietz, erabaki hori da, estropada hasteko moduan gare. Iragarkiak Jaun Andreok, eta berehala, Boiroko estropada zuzenean. Orantxan. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Cabo da Cruzen gara, Boiroko portuan 32. bandera da jokoan hemen, eta Belañoa izan da albistea, Belañoaren eraginez, Kinkalarrian izan da estropada hasteko posibilitatea, baina azken orduan erabaki dute baietz, eta mugako baldintzetan, oraindik estropada eremuko kanpokaldea ikusteko modua badago, baina mugako garaian, Ibon, Amabiak eta berrogeita iruan, jarri berrometzuten balizetan, eta hemen bakarren bat ez da konforme. azter dezagun egoera, ikus dezagun sailkapena eta kale banaketak. Sailkapenean Urdaibai liderra da 4 puntuko errentarekin, eta bekaldean gogoratu, Ares atzo jetxizela matematikoki, Lekitxarra playoffeko tokian 75 punturekin, eta 74 dituzte Santurtzik eta Ondarroak. Badira iritzi kontrajarriak, badira interes ezberdinak baita ere, eta Ibon Gaztañazpi beti bezala horrelakoetan bakoitzak izango du bere arrazoiaren zatia, baina batek hartu behar du erabakia, eta lehiaketa batzordeko presidenteak Beni Silbak esan du gutxieneko baldintzak ikusten ditula, egia da orain bestaldeko herriak ere ikusten ditugula, Apobrado Karaminal eta ikusteko moduan gaude, ea orain emandako ordutegiak beteko diren eta estropada hasteko moduan den. Baina zalaparta oso handia da. Amabiak eta berrogeita iru minutuan, botako zutela estropada, eta, atzerapena. Amabiak eta berrogeita iruan egin dutena da erabakia, behin betiko erabakia hartu. Deitu dituzte kirolariak eta hurbiltzen ari dira. Eta lehen kaletik Santurtzi arituko da, bigarren kaletik Lekitxarra, hirugarren kaletik Galiziarrak Aresekoak eta laugarren kaletik Ondarrutarrak. Epaileen agindutara jarri dira kirolariak, ez da giro azken egun hauetan klubetako ordezkariekin eta nolako zalapartak. Estropada hasteko pronto dira lehen txandako traineruak, epaileak aginduak ematen, zuzenketak egiten eta puntuan dira, eta hastear da Jaun Andreok Boiroko 32. bandera. Bandera txuria goian da, semaforoa keinukari. Berdea,
hasi da leia. Hasi da leia, eta egia esango dizuet, aitortu egingo dizuet, ez nuela 10 sentimoko txampon bat ere jarriko mai gainean estropada hau martxan ikusteko, apustu egiteko garaia. Itxasoak horixe du, Mikel, argitzen duenean ere, une batetik bestera. Egin digula, nola, azkeneko konexioa zabaldu duguna, nordu, txe? Bai, argialditxoa. Biru minutuan, eta orain bintzat ederki ikusten dira, kanpoko baliza horiek, eta Zaleen zorionerako, arraunlarientzat tentsioa pilatu eginda nabarra. Ikaragarria, baldintza, beste batzutan esaten dugu, zein gogorra den kirol honetan parte hartzea galiziarrentzat eta joan etorri horietan da, horren kasua kontrakoa da, eta asteazkenean gizonezkoen sailkatze saioa Donostiako uretan, kontxan eta tentsioa handia. Gero bestetik, jarri egin behar, kirolarien larruan eta bakoitza bere egoeran da. Bueno, dira batean hemen protagonisten zerrendak eta aldaketa batzuk bai, adibidez hor, Alexander Esteban, lau bost aldaketa, lau. Hiru estriborrean eta aurrekalari Inigo Pelaio, gaur aurrekalari lanetan eta hanketik sartu dituenak, denak ere estriborrean santurtzen, Ruben Álvarez Pedrosa, Alexander Esteban eta David Núñez. Estriborrak gaur, atzoko tostalekuak eta begiratuta, erabat berri. Bueno, hemen lekitxarrak finala handi bat, hala ere Robles gazteari eman dio berriz ere hor aukera eta erantzukizuna bere prestatzaileak. Horixe aldaketa bakarra aldaik egin duena, horrankean askotan egin duena, Kepa Ginagarekin, eta bestetik Jon Luzarragak eta Aitor Etxebarriak estriborrean, 3. eta 5. tostak trukatu dituzte, urren ez urren. Bueno, momentuz Santurtzi eta Ondarroa estropadaren buruan, baina oso hurbil, segundo batean Lekitxarra eta Ares, 3. kaletik hemen ditugu Aresekoak, atzo izugarrizko harrera jaso zuten naiz eta maila galdu, herria nolabait haiekin eta estropadan albistea, Besler hortxe dugula, bere 2. estropada du, hau entrenatzailearen nolabait sari bat ere bada gaurko egun honetan. Hori da, Bernardo Maiz ere bai, 5. tostan, gaur Pela ezperrestatzailea bera, estribor espaldan eta Sergio Pérez 3. tostan, eta hemen berriz Ondarrutarrak 4. kaletik, eta argi indarrarekin arazo bat izan da, hause besterik ez genuen falta, gure pantailak eta beltzean dira, baina kirolariak aurrera, eta garrantzitsuena, kronometraia martxan alda, hori da galdera, kronometraia hori da begiratu beharreko. Bai, bueno, hainbestean geha orduan. Kronometraia martxan baldin bada. GPS-ak ere bai? Bai, hori da, argindarra itzuliko da, eta garrantzitsuena da zuek etxeetan ea normaltasunez jarraitzen duzuen, eta kirolariak ere bai, hortxe ditugu lanean. Bueno, Patagoneko baliza bilatzen, bai, Mikel, eta gure begiz ari gara, garai batean bezala eta azkena ikusi dugun irudian, Santurtzi aurretik genuen. Ea ba, berehala izango ditugu datuak, hori espero dugu, baina klubetako ordezkariak ere, nolabait informazio falta nabarmenarekin. Ea ba. Momentuz bestalde argialdian nahiko nabarmen ere bada, baina falta zaiguna da kanpokalde horretan nolabait orain dagoen baldintza, gutxieneko baldintza hauek betetzea, ea horrela den. Orantxe ematen du argindarra errekuperatzen ari garela, eta berehala izango ditugu GPS-aren datuak ere. Hortxe dira. Lanean, 4 minutu eta 15 segundo hasi direnetik, eta balizara iristeko 500 metro, hortxe dira irudiak. Bueno, GPS-aren informazioa falta zaigu, baina normaltasunera itzultzen ari gara. Hau ere, ustegabeko gora bera. Alrebesa, benetan. Bai, bueno, horrela bukatuko balitza inbestean. Bai. Hemen, Santurtziko Sotera, atzo auspo hartuta, 9 puntuko errenta, Lekitxarraren aurretik, eta hemen ditugu kanpoko balizetara hurbiltzen. Lehenbiziko kaletik, hemen ez da kalerik maitatuena.
Eta ipa dezagun, Mikel, 11 aterritan esan dugu, orduan urak buelta hartu duela. Ara, hortxe dira. Hori da, Ondarroa horretik, Bai. Muturra sartzen. Ondarroa, Santurtzi, oso parekatuta danak, ontzi erdi bat atzetik behar bada Lekitzarra, 5-0-5 Ondarrutarrentzat, 5-0-8 Santurtzi eta Aresentzat, eta 5 eta 10 Lekitzarrarentzat borobilduta, 4 segunduko tartean hortxe dira. Eta GPS-ak ematen diguna orain, Ondarroaren alde, bigarren luzearen hasieran 2 segundo, Santurtzi eta Ares 2 segundora, eta Lekitzarra 4. Ondarroaren inguruan, Mikel, ez dugu aipatu zer aldaketa egin dituen gaur Iñaki Errastik bere eskifaian, eta aldaketa desente pentsa baborrean. Ekaitz Badiola, Edi Solozabal eta Andoni Lopezek hiru aldaketa egin ditu. Iñaki Errasti bera baborre atzo zera egin zuen, atzo atxeden hartu zuen, gaur estriborti ikusten dugu, 4. tostan, eta patroia ere aldatu du gaur, zelaia arraun luze hartuta. Hauek erabat, asteazkeneko itzordua gogoan dutela. Ondarrutarrak 2 segunduko errentarekin, Santurtziren aurretik. Ares eta Lekitzarra gero, 3. Oso adirazgarria da, hemen pantailetan antzemango duzue, atzekaldean zer dagoen, atzekaldean Belañoa. Nik uste, txanda hasi denean garbiago zegoela, eta orain une batez badela koskatxoren bat, Hemen Galiziarrak ontzi bateko errenta hartuta ibili da Ondarroa, hemen Areseko gizon. Abilibiaren ontzi berriarekin, bestarrauza treneru hartuta, erabaki hori hartu zuen. Zaiak bai, baina Pelaezek ustela. Eta ezin ba. Bueno, erio hortan maila galtzeko zorian zaudenean, ulergarria da, entrenatzaileak dena probatu nahi izatea. Begira Lekitzarra, gaur beste Lekitzarra bat ikusten ari gara. Lehiakor. Atzo 4. kale horretatik jokatu zuten unean, baldintzak osertzaldaik ere horixe esan zion, Sarari etzuen aitzekiari jarri, baina bere ustez ere baldintzak ez zirela honenak. Argi dago. Bueno, playoffa hortxe dute, ate joka Lekitzarrek, bukatu egin behar da dena, noski, baina egoera hori da, 9 puntu dituztela alde, bai Santurtzik eta baita Ondarroak ere Lekitzarrarekin konparaketa eginda. Eta bestetik, atzo ere esan genizuen, eta arrauntzaleo gongi dakizue, San Pedro eta Pedreña direla K-ligatik txartelaren jabe izan direnak, Pedreñak atzetik aurrera etorri eta puntu bateko errenta atera zion, azken sailkapenean Arkoteri, eta bestetik Galiziako ordezkariak Meira eta Bueu, eta Meira gainera txapeldun bezala. Meirak atzo, azken estropada puntuagarrian, atzetik hasi eta buelta eman eta aurre hartu zion Bueuri, eta bi hauek izango dira playoffean izango diren ordezkariak. Historia handiko ordezkariak, bai San Pedro, bai Pedreña, Meira ere bai, berriena Bueu, baina Bueu azken urte hauetan beti gora doa, ate joka eta maila polita erakusten. Arrobi asko landu duen talde bat, eta aurten nik uste dut bere izan dela nagusi liga, baina Cesanteseko estropadan, hor patroi gazteak, hankasarte edo handia egin zuen, baliza 40 metro utzi zuen, pentsa, baborretik galduta, erabat desorientatuta, eta etzegoen gaur bezala lan horik, eta horregatik nik uste dut, orduan egindako akats horregatik, ez dagoela sailkapenaren buruan. Halaxe da. Bestetik esan dezagun, gaurko Lekitzarrak beste itxura bat baduela, baina noski 9 puntuko altxorra dutela ikusirik, bai Ondarroak eta bai Santurtzik beste planteamentu bat egin dute gaurkoari begira. Ondarroa oso ondo ari da erantzuten, Santurtzi apalago, baina horrela ditugu gauzak lan erditan. Eta baina Lekitzarrak ere, Mikel, gaur oso zaila du hortik ies egitea, eta playoffa prestatzeko, zerarik onena, modurik onena, asteazkenean kontxa sartuko balitz, pentsa, horrek zeuzpo emango liogen, eta prestatzeko ere, hori baino zera hoberik ez dute bilatuko, hori baino arrazoi hoberik, Ni horren aldekoa naiz. Entrenamenturik onena, lehiaketan aritzea da, eta emaitza honarekin bukatzen baduzu, horrek ekarriko duen susperraldia, eta iruditzen zait, eta jorratuko dugu gai asteazkenean, baina 7. eta 8. postuak sekula baino horrela esango dut, merkeago ezote dauden aurten,
Donostiako banderan sartzeko bi igandetan. Lan erditan dira, ondarrutarrak aurretik, eta beste 3 ontzien artean tarte oso txikia. Aresek Ziaboga ona, denak ere zabaletik, Baina oso parekatuta atera dira, aurretik Ondarrua 9:56 eta 9:49 hartu diete Santurtziarez eta Lekitxarrari. 3 segundu gehiago eta orain 3. luzearen hasieran ere horrelaxe dira. Ziaboga barruko honetan garbi ikusi dugu, haizeak eta korrienteak ere bai behar bada, nola tira dien eta denak ere balizatik dezente apartatu dira. Aresek egin du Ziaboga oso nahi. Aresen nolabait etorkizunari begira funtsezkoa izango da orain nolako erabaki hartuko duten entrenatzailearekin, entrenatzailea berak onartuko ote duen jarraitzea edo ez, eta proiektua berrera ikitze hori nolabait zailtasun gehigarri eta latza izango litzateke klubarentzat, ez? Areseko ordezkariarekin bi hitz ere egin ditut, Mikel, eta dagoeneko arraunlariekin eta hizketan hasi omen dira, eta lehenbiziko sondeoaren ostean gehienak jarraitzekotan edo omen dira. Funtsezkoa da, gainera, entrenatzailea berak ekarri ditu, dozen erdi bat konfiantzazko mutilak eta bar da, hoiek guztia mantentzen baldin badira, erresago izango litzateke berriz kuarilla lehiakor bat mantentzea Galiziako ligan, ez? Nola nahi ere, Ares iruditzen zait denok beste zerbait espero genuela, iaz begira, nola lortu zuten mailari eustea, Ondroso inolako arazori gabe, eta ikusi da, aurten dezente motelago ibili dela, eta gero ni iruditzen zait, batez ere Orioko abordaia horrek, eta arrezkero emaitzak erabat okertu zitzaizki, eta ez zait iruditzen, ez dut kasualitatetan sinisten, baina arrezkero ezin okertzen zehar. Momentuz, Ares atzetik aurrerako lanean ikusten dugu. Eta azpimarratzekoa da hori. Behin presio hori baztertu dutenean ematen du piztu egin dela, ez, kuadrilla. Eta haize pixka bat badabil, Haizea une honetan, 10-12 kilometro orduko haizeak dituzte. Horixe, ufaden indarra, egotik. Eta hemen egotik esateak, esan nahi du, une honetan, arraunlarien, traineruen norabidearen aurka, lehenbiziko eta 3. luzeetan, haizea eta korrontea kontra izango dituzte. Hor dira Lekitxarrak, Ondarroa eta Aresen artean segundu bakar bat, baina hortxe bertan dira, bai Santurtzi eta baita Lekitxarra ere. Oso orekatu da gaurkoa, atzo ez bezala, ontziak erantzun nolabait parekoa ematen ari dira gaurko honetan, eta dena zabalik lehen txanda honetan. Estropada ia 45 minutuko atzerapenarekin, erabaki hartzeko araudiak ordu erdiko epea markatzen du, ordu erdia bete denean erabaki dute lehiaketa batzordetik jokatzeko modua basegoela, mugakoa baina basegoela, eta horregaitik ikusentzuleok berandu heldu baldin bazarete, atzerapena. Eta atzerapen hauek, Mikel, arraunlariak beroketarako protokoloa erabat definituta izaten dute, baina ia minutuan, eta esate baterako noski, lehenbiziko eta 2. txanda, baina 3. txandan hariko diren ontziak, gehienak atera dira Hondarribia ez, baina beste 3 nik ikusi ditut ureta atera direla, lehiaketa batzordeak erabakia hartu ondoren. Zer esan nahi dut? Orain, sailkapen nagusiko interesguneia bakarra hortxe goran dagoela, Urdaibai eta Hondarribiaren artean, eta lehen ere ikusia garela, beroketa aldrebestu baten ondoren emaitza raroak. Ikusi izan ditugula. Burua hotz, mantendu behar da, eta nolabait kirolariak zalapartatik aldendu. Esate arresa da, egitea askoz ez ere zailagoa. 2006ko Kontxako sailkapen estropada, datorkik gogora, orduan, keragarrizko zalaparta izan genuen, eta antxe autobusetan egon, eta urte hartan, Hondarribia, bandera irabazteko favorito nagusietako bat izan, kanpoan geratu zen. Hor zeharo aldrebestuta beroketan. Ares, orain estropadaren buruan. Eta Lekitxarra 3 segundoko galerarekin atzetik.
ea ba. Arez, bizi erraunean, 100 metro, Bai. 100 metro eta hortxe dira. Kanpoko balizetan. Lekitxarraren ez da mirarik izango. 2 segundu, Aresek, Santurtzi eta Ondarroari, 3 Lekitxarrari. Hortxe dira. Galiziarrak aurretik. Maila atzo, matematikoki galdu. 15 eta 22 Aresentzat, erantzun ona gaurko honetan Ferrolterrakoek. 15 eta 23 Ondarrutarrentzat, Santurtzik 15 eta 24 eta Lekitxarrak segundu bat gehiago 15 eta 25. Ares eta Ondarro orain parekatuta. Bueno, metro erdiko olatua genuen iragarrita eta baldintzak oso onak dira itsasoari dagokionez. Beste gauza bada belainoaren eragina, baina eta horrek iniko kaltea, sortutako atzerapena eta nahastea. Baina itsasoaren baldintzak egokiak eta izurde taldetxo bat ere doktore askoa etorri zaigu. Asko eta asko ikusten dira hemen, Irifarretxo bat atera du behintzat hemen Armainako pertsona guztien artetik eta, bueno, horrelako momentu gogorretan eskertzekoa da hori. Hemen errepikatuta Areseko arraunarien azken maniobra, Ondarrutarra jarri dira, Aresen parean, Lekitxarra ere bai orain, atzetik aurrera ongi segundu batean, oso orekatua doa, gaurko lehen txanda ibon. Bai, eta aldakorra. Itxasoaren baldintzak aipatu dituzu, Mikel, eta gure ikuslei nik uste dut gogoraraztea komeni dela, hemen Arousa itxasaderrean gaude, barruan, eta hemendik itxaso zabalera, ez dakipa, 5.000 dozen ardi bat, itxas mila, geratzen dira. Internatzera adibidez, aginora joaten dira. Hartu orain Kontxako lehiari begira, eta bar da, olatu premia dagoenean, Kaboko Gorriak eta inguruko besteak, Riainxo eta bigarren mailan ari direnak, Apobra eta bar, agino aldera. Alegia esan nahi nuen, hemen ozeanoko ondoko itxaso hori ez dela sartzen, ikeragarri handia denean bakarrik. Santurtzi orain, ontzi bateko atzerapenarekin. Gaur bukatuko duan ira, denboraldia Santurtzi. Santurtzirentzat gaurkoa da azkena. Zaiatu dira, azken momentura arte txapeldun izanik joan zen urtean Garaile Donostiako bandera irabazita, kluba merezi zuela, gonbidapen berezi bat, baina azkenean antolaketak ez du ontzat hartu eskaera hori, eta gaurkoa izango da, demoraldiko azken estropada hientzat. Baina demoraldia, salbatu eta itxura honean salbatuko dute gainera Santurtziarrek kontuan hartuz nola hasi ziren, kuadrilla osatzeko ze goraberak izan zituzten, bulegoetan ze diru arazoa, zuzendaritza aldaketa eta abar. Eta ala eta guztiz ere, hortxe dira. Goian ikusten dugun kronoa, 6 minutu jarri behar dira hor, 18 minutu eta 17, orain erroju hori ez doa ondo. Santurtzi geratu da atzean, 4 segundoko atzerapenarekin, baina beste 3 pare-parean ditugu, azken txampan erabakitzen dena, ikusiko dugu. Aresek orain segundutxo bateko galera badu, hemen ditugu, Hugo Raskadoren agindutara. Internatzailea, Distriborren espaldatik ari dena da. Asturiarra bera. Pela ez. Lekitxarra eta Ondarroaren artean, orain, azkeneko txampo honetan zer gertatzen den. Guztiek ere Estriborra bilatu dute. Exagerazio hori gabe, baina pixka bat Estriborrera. Santurtzi, segundua galduta. Bai. Nola nahi ere, Galiziatik gustura joango dira. Eta baliatu nahi dute Santurtziarrak zoriontzeko eta paorra berezik iruditzen zait. Bai. Aho asko itxi dituela, inor gutxik ematen zuela ezer, talde honengatik eta azkenean, begira, mailari eustea lortu duela playoffetara joan gabe. Garaipen haundi bada. Klubaren etorkizunari begira ere oso garrantzitsua.
Bueno, ea, azken txampan, Ondarroa Lekitxarra eta Ares segundu bateko tartean, atzetik Santurtzi zazpira, Lekitxarra bera, uste dut azkarrena izango dela. Lekitxarra, bai, Ondarrutarentzat, Ares hirugarren, eta hementxe dator Santurtziko Sotera, bai! Bueno, Lekitxarrarentzat eta playoffari begira, gaurko hau oso albiste ona. 20-06-54, bigarren Ondarroa, hirugarren Ares, laugarren Santurtzi, jarraian Merkatal aholkuak. Agur bero bat berriro ikusentzule zareten guztioi, Boiroko 32. bandera jokoan berehala bigarren txanda hasiko da, atzerapen handiz gora beratsua izan baita gaurko lehia, eta lehen txandako zailkapena errepasatuko dugu, lehenik eta behingoz, 20-06-22 Lekitxarraren denbora garaile hain zuzen, naiz eta gaur bertan matematikoki playofferako tokian kokatuta ditugun, ez? Baina gaur estropada ona egin dute. Bigarren Ondarroa 20-07, Ares 2 segundo gehiago erabiliz Lekitxarrak baino 20-08, Santurtzi izan da gaur apalena, lehen txanda horretan 20-14. Eta orain bigarren txanda hastear da, lehen kaletik Cabo da Cruz lanean, bigarrenetik Zierbena, hirugarrenetik Kaiku eta laugarrenetik Getaria. Eta epailen agindutara kokatuta daude, eta irteraren ostean Sara Gandara lankidearen gana joko dugu, eta protagonistak bilatuko ditugu hor, ea irtera, ontziak ongi kokatuta daude, gora berari gabe, bandera txuria, semaforoak keñukari horrein, gorri berdea, bai! Hasi da bigarren txanda, ea ba! Bultzada Kaboko gorrientzat, atzo demoraldiko lehen luzerik horrena egin zuten, eta estropada egokia egin zuten Aresen. Oso ona ere. Ea gaur nola moldatzen dire. Zierbenak atzo oso estropada apala egin zuen, txarra. Bai, lasai, Mikel. Bai. Eta oso urruti, atzo Zierbena. Kaiku eta Getariaren arteko burruka ikusgarri hori errepikatzeko moduan garen. Sara Gandara protagonistekin, aurrera Jon Goitizekin. Hori da Lekitxarrako ordezkariarekin, zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, beste modu batean bukatu da gaurko estropada, Bai, ez da, horre goixa nahiko raru doia, hemen belaino itzela onda, gero argitzen hasi da, guri estropadia ziurdu, baino 10 minutxo harino esan gaitxu itxasotik asko argitzen daola, eta ikusi da atzanean estropadako ordu, bueno, hori esan da ordu erdiko margen horretaz estropadako ordu heldu danean, balizak ikusten izan dira, eta orduan estropadia aurrera zunda, eta tandira basi ez. Maitza aldetik, hori esan barrizu, hobeto. Bai, gaur txandira bastia ekipuntzako importanti izan da ez. Atzan hastitan suerte eskasa itxik ez dugu postu oso ni lortu. Eta, bueno, gaur txandira basitza, naiz da playoff hori zai ezinezko egon, hondik esperantzi mantenidu berda ez. Playoffa bai, baina beste buru potolo batzuk ere bai. Bueno, horre guaztenian kontxako zailkapena du, ez? Dano nahi ziteuko estropada horretan parte hartu, eta naiz da playoff euki, hone pela aurrera behitxu berda, kontxa, hone mentalidadea kontxarako ipini, eta ia ze pasaten den eguaztenia. Eskerrik asko, Jon, zoriona. Zegueri, arte. Jon Goitizen azalpenak eta, bueno, honen haupa diegu playoffean, baita hor arituko diren beste klub guztiei, San Pedro, Pedreña, Meira eta Bueu. Zierbenaren eskifaiarekin ari gara, eta Ibon Zirtea Osart egin beharra dago hor, aldaketa batzuk bai. Hiru egin ditu gaur lortegi prestatzaileak, Ibon Maiz hartu da aurre espaldan, hirugarren tostan Jaime Deaz, eta hirugarren tostan estriborreti berriz Ismael Montes, Lazkano gaur,
zera, arraun luzea hartuta, eta, bueno, zerbaiten bila, batez ere, sentsazio honekin bukatzeko, asteazkenerako. Kaikun ere, aldaketak eta esanguratsu egintzait oso, Iker Pascual gaur, baborretik ari dela, babor espaldan, horixe pasadigun eta, estriborretik eta askotan ikusten dugu espaldatik, baina gaur, babor espaldan, eta sartu iren beste hirurak, Iñaki Lorri eta aurrekalari, Daniel Gartzia estribor espaldan, eta Ander Bilbao, 5. tosta baborrean. Garma gaur, arraun luze hartuta. Zierbena eta Kaiku estropadaren buruan, Getaria segundo batera eta Kabo bira, eta goazen Getariaren eskifaia aztertzera ibon. Baldaketa asko eta asko post guztira. Baborrean, pentsa. Urko gurrutxaga barka, sartu da, Eñau Silbetiren ordez, Silbetik estropa denak jokatu zituen, Iñaki Uzin laugarrenean, eta babor espaldan Aritz Miralles, eta estriborrean, bi aldaketa, San Sebastian 5. eta espaldan Josu Urrezola. Eta hortaz gain, tosta aldaketa, tosta dantza handia gau, Getariako esperantza. 100 metro, eta hortxe izango ditugu, Zierbena eta Kaiku aurretik, Getaria segundutxo bateko galerarekin, eta Kabo bira, eta, bueno, Belañoak pixka bat atxedena hartu eta nolabait bideratu du, estropada jokatu alizateko baldintzak gutxieneko hiek badaude, baina eguna argitu ezinik oraindik. Bai, zera altxatu ezinik, osta balizak ikusteko gaina. Justu, bai, eta hemen itxasadararen bestaldean diren herriak ere, batzutan ondo ikusten ditugu, eta beste batzutan hortxe Belañoak estalita, edo erdi estalita ditugu. Hori da, eta askotan ez gaude ohituta, bueno, itxasoko iragarpenak eta ikusten ditugunean, haizeak, itxasoak eta bai, baina hemen, bueno, hau haizeleku bai, eta lainoleku ere bai, horrelakoak askotan gertatzen dira, eta lehen entzun dugu Beni Silva, eta bueno, hori guztiok dakigu. Lainoa, denik eta, bueno, kontrario hori txarrena izaten da, marinelentzat, era bat orientazioa galtzen delako. Hemen gainera bateak daude, atera kontuak. Zenen arriskutsua izan daiteken. Oso. Bueno, azken 100 metrotan. Ondarroak 5 minutu eta 5 segundu. Behar izan ditu lehenbiziko luzea osatzeko. Zierbena pitimat aurreraturik, Lazkanoren agindutara gaurko honetan. Kaikuri gainean, Bai. Kabo da azkena, baina Kabo ere hortxe da. Zer maniobra azkarra, bai? Ermo eta bere mutilek. Oso azkar giratu dio, Jose Rioz gaur aurrekalari, atzo Boubeta aritu zen, Kabo kontzian gaur hanketik, bahorranketik, Nikolas Boubeta. Bueno, zailkapena 5-0 birekin dugu Zierbena, Kaikuk 5 minutu eta 3 segundo, Getariak 5-0 eta Kabo 5-0, eta hain zuzen hori da aurreko txandan Ondarroan markaturiko kronoa. Bueno, Zierbenak gorabera asko, demoraldi honetan, ematen du gaur itxura hobeagoa, ematen ari direla, Jon Elortegi eta bere mutilak, baina egia esan harrigarria da, olako kuadrilla bat, atzo bezala, hain modu kaskarrean aritzea ibon. Hori da, gauzako gertzen direnean osotara erortzen dira, askotan zer gertatzen den, barruko gauzak eura jakingo dituzte inor baino beto, baina izaten da askotan, arraunketaren sentsazioak altzea, edo ez hartzea, noiz tankera hartzea, ontzia noiz ari den ongi nabigatzen, eta bar, urte osoa pasa, horrexen bila, eta ezinik. Baina gogoan du, aurre demoraldian, estropa honen bat edo beste egintzuela, eta jetxiran bat ere bai. Ero, eira bat iruditzen zait, udako demoraldian, udako kosteran galdu dela Zierbena. Hase, ziaboga Kaborena, Bai, abiadura izu, irten dira. Atzeak eratur egin gabe. Oain berriro 4 segunduko galera badute, baina kontuan hartu behar da, hauek zelkapenean 8. tokian direla, atzo nola ospatu zuten, jakitea matematikoki libre zirela, eta, hor parean dituzten aurkariak beste maila batean ibili dira, beste fidagarritasun bat erakutsi dute, batipat Getariak eta Kaiku. Bai, eta batez ere Getariak, Kaiku oso bat ikusi izan dugu, baina sentsazioa azkeneko, bizpairu astetan, Kaikurik onena etza egula agertu. Eta Getaria iruditzen zait uniformeago, erregularrago. Bai.
Kaiku niri pertsonalki iruditu zait, Donostiako lehiari begira ibiliote den Jose Luis Korta probatzen, traineru aldatzen, eta... Arraunak ere bai, aldatu ditugu. Aldatu edo probatzen ibili da, arraunlariak mutileak tostaz mugitzen, eta... Erantzunik onena bilatu nahian, ikusirik taularen erdikaldean hor kokatzeko ondo zirela, bigarren txandan aritzea zen haien helburua, eta hori askar baiestatu zuten. Eta nola nahi ere Kaiku urtea egiten ari da. Urte oso ona. Igo berri batentzat. Bi igo berriak ari dira oso ondo. 6. lekuan amaitu dezake, horrela esango dugu, iruditzen zait kategoriko urtea doala. Ara Kaiku eta Zierben, elkarren nahiko gainean doaz. Epailea, bandera atera du, bandera zuri atera du epaileak. Zuria iruditu zait. Bai, niri ere bai, Mikel. Gaurren, eiz hausartzen, esatera dida batean eze koloretakoa den bandera hori, baina... Une honetan, bakoitza bere kaleti dabil. Baina Zierbenak zabaldu beharra dauk erremediorik gabe, baliza ongi hartzeko. Bai, hala ere, oraindik badira ia 4 metro, poliki ari dira hurbiltzen, baina oraindik tartea badago, balizetara heltzeko. Kontua da Lazkanok orain erabat estriborrera zabaldu beharko duela. Bestela, ez da ongi trabestuta sartuko ziago gara. Ea ba. Kaiku eta Zirbena, segundu atera Getaria eta bostera Kabo. Getaria 2 segundora orain, lehiatilan ikusten duzuen bezala. 37 baladan Kaiku. Ea ba. Taladerri barkeiago Zierbena. Orain txari da zabaltzen Lazkano. Ta maniobra horretan iruditzen zait, tostaren bat edo beste kalduko duela, eta larriago iruditzen zait, Mikel, arriskua hartu duela, ziabogara, behar den bezala trabestu gabean sartzeko. Ea ba. Momentuz, segundo bateko tartean jarraitzen dute Kaiku, Zierbenak eta Getariak. Ondarroak lan erditan 9 eta 56ko kronoa markatu du. Gero, lekitxarra izan da, gogoratu lehen txandako garaileak. Argi, Zierbenaren ziagogari. Kaiku aurretik. Bai. Hortxe, maniobra txarra Kaiku zabal. Gorriena, orain ere behar bada maniobrarik onena, Kabokoena. Getariak ere nahiko itxi hartu du. Hiru euskaldunak segundo batean. Bai. 9 eta 54 Kaikuk eta Zierbenak, Getariak 9 eta 55. Hor da beraz lehia, Kabori 9 eta 59 hartu diote. Hau da, 7. alitzateke behin-behineko zelkapenean, baina 5. berdin dute. Kabo eta Zierbena, Kaiku eta Zierbena, eta Getaria segundu bakar batera. Hor dago, txanda iragazteko burruka. Eta Kabo ere, ziaboa honorren ostean berriro ere sartu da lehian, 38 paladan, seko trenerua. Hemen berri Zierbena. Ibon Maiz, arrobikoa, Salbaino, ibilbide luzeko arraunari bikainea. Maiz fitxatutakoa da, arrobikoa. Hori da. Bai, Urkijo ibiltzen da hortik, arrobikoa. Ez, aurrekarari lanetan arrobikoa, Aitor López Gau. Turtziozekoa da, eta sustraia Iberia elkartean. Hori da. Zierbena eta Kaikuren artean utxaren urrengoa, eunenekoa bakarrik. Hemen Getariaren maniobra. Eta hemen Kaboko Gorriena. Kabo oso irregular bat ikusi dugu demoraldi honetan. Lehen esan duzu, Aresek izan zuela gora, bera, haiekin horioko estropadan eta printzipioz deskalifikatuak izan ziren biak, gero elegitea jarri eta ontzat eman zuten Kaboko Gorrien elegitea, ez ordea Aresekoena. Baina espero ziteke mailatik behera, nahiz eta tarteka estropa egoki batzuk egin dituzten Kaboko Gorriek. Eta gorriak pasata, Uztailaren erdikaldean eta unere batean zelkapenaren zuluan ziren. Eta, gero erreakzionatu zuten, garaiz, gaur eusten hala ere. Eta Getariaren inguruan, Mikel, esan dezagun, kontxan, azkeneko duela 59 urte sartu zirela, 1973an. Gaur egungo arraun elkartea sortu ezkeroztik ez direla inoiz
iraileko bi igandetan, Donostian Arraunen izan, eta alde horretatik denentzat garrantzitsua, baina historiari eta erreparatuta, esate baterako iruditan ikusten ditugun lau treneruen artean, sartuko balira, ikeragarrizko nolabait ere inflexio puntu izan daiteke. Noiz eta Elkanoren mundu iraren urteurreneko demoraldian, Hortxe dira, orain ere Getariarrak 5. postu hori babesten, 107 puntu dituzte zelkapenean, Kaiku 84 da, eta Getariarentzat igo berria izan, debutaria izan, eta 5. postuan bukatzea aurtengo Euskola Beliga ikaragarria ditzen. Ikaragarria, eta iruditan dauzkagun lau treneruen denboraldia aztertuta, lau treneruen artean Getaria da egun txarrik, negargarririk, euki ez duen. Kabok bai, izan ditu, Zierbenak ere bai, Kaikuk bakarren bat ere bai, gutxiago, baina oso erregular beti bere maila batean Getaria. Aurre denboralditik, jetxiretatik ikusi genuen, oso azkartze bilela, zeraren Jon Larrañagak prestaturiko treneruak, eta udak hori baieztatu, uda denboraldia. Eta ez dut inorik aratu nahi, baina Belañoaren beste kakotxa artean eraso alditxo bat bai, Ibon? Estropaderemua ala eta guztiz ere, nahiko mugako baldintzetan, baina estropadarekin jarraitzeko moduan dago. Zorionez. Batez ere kanpo kaldean gainera, orain da biltzan gune horretan. Zierbenak estropadaren buru hartu nahi du, hortan dabil, segundutxo bat. Kabo urtiago ibili da, bai, luze honetan eusten ari dira. Kabo gaurten, pixka bat aztertuta Mikel, lehenbiziko luzeak egin ditu. Bai. Okarrak osotara. Atzokoa izan ezik. Atzo ona, Zierbenan, laugarren kaletik eta bar, nahi dena, baina denbora asko galdu izan dutela. Eunda 70 metro, eta hauxe daba errentarik haundiena orain artean, Zierbenak 2 segundo Kaiku eta Getariari. Hor dituzue, aurreko burrukan diren 3 Arraun elkarteak, eta berehala balizetan dira. Aresek hor markaturikoa, 15 eta 22koa izan da. Bueno, bai, hobetuko dute Zierbenaren branka aurretik, Bai. Begira Kabo, Egian ari da giratzen. Bizkor, bai horixe. Kaikuren gainera eta rio. Zierbenak 15 eta 14, Getariari 15 eta 17, Kaikuri 15 eta 18, Kabori 15 eta 19, aurreko txandako traineruen denborak hobetuta, eta begira Kaiku eta Kabo orain parekatuta. Maniobra onak egiten ari da oso onak. Cabo da Cruz. Cabo da Cruzen 3 ziabogak harrigarri onak. Eta maniobra ostean Kaiku erori da pixka bat, eta Getaria hortxe da Zierbenaren atzetik. Aitor López, hau bai, Arrobiko arraunlaria, horrekarari lanetan Zierbenan. Zierbenak hor badu nolabait kupoen langa hori kenduta, badu aukera, kontxako zailkatze saioari begira. Urdaibairi gertatuko zaion bezala xe, kontua da sentsazio kaskarrekin dabiltzala. Oso eta beraiek ere hori esaten dutela. Etxipenarekin gainera, eta tristura handiarekin, horrelakoetan aldagelako giro ere asko nazten baita. Bai. Ikaragarri, Kabo, Kabo begira, atzetik aurrera nola bide. Atzetik aurrera, eta oraintxe joaldia Kabo begira, dagoeneko 40 paladan, Ba. Eta oraindik asko falta da. Zierbena buruan, Kabo kokatu da hor segundo bakar batera, ederra doa txanda, 3 segundotan hortxe dira dena. Eta oraindik metro asko, 900 metro falta dira. 2 aldiz hartu dut Kaboren ritmoa eta 41 pala pasatxoan. Egurra dago, baina erne, besteak ere ez daude ezer oparitzeko. Ez Getaria eta ez da Kaiku ere. Oso burruka estua
Hemen txegara, Arousa itxasadarrean, Boiroko 32. bandera jokoan, atzerapena handia Belañoaren eraginez, 3 ordu laurdeneko atzerapenarekin, eta hala eta guztiz ere, uretan dira kirolariak eta bigarren txanda jokoan gogoratu gero Orezko txandan, Hondarribia, Urdaibai, Donostiarra eta Orio. Izango ditugula lehia, lehen kaletik Hondarribi eta urrengo kaletatik Urdaibai, Donostiarrak eta Orio. Bueno, bitozta Zierbenaren alde, ez gehiago. Zierbena eta Kaboren arteko burruka gogorra dugu. Kaiku atera dute, Mikel. Bai, 4 segundoko galerarekin. Ea ba. 550 metro. Hau ez dago erabakita. Eta hemen zale asko, batzuk etorri, joan ere egin dira, ale batzuk ikusita eta pentsatuz estropada ezin izango zela jokatu. Euskaldunak ere asko eta asko gaur, Bai, asko. Getaria 2 segundura, Kaiku geratu zaigu pixka bat atzean. 41 paladan, 41 palat erdi, Zierbena 43 erdin, Cabo da Cruz. Zierbena eta Cabo, txanda irabazteko lehia handian. Zierbena, atzoko Zierbena eta gaurko Zierbena. Beste bat. Itxura batekoak dira. Getari ere. 2 segundo da Getari, Bai. Baina metro gutxi falta dira. 250. Ze txanda ederra. Bandera gorriak astintzen bertako saleak. Noizko heldu buia. Zierbenaz. Nagusitzen ari da, baina Kaboren azken erasoa hortxe. Galipoak aurretik. Atzoko lehiak askarra astu eta arantza ateratzeko gogoz. Ematen du bien artean izango dela lehia azken txampan. Zierbena eta Cabo. Kaiku atzean 5 segundo galduta. Getaria 3 segundora. Zierbena izugarrizko ritmoan dator Cabo. Bizi txampan. Baina Zierbenak eusten dio. Zierbenak eutxiko dio. Zierbena eraso bizian Cabo, baina Zierbena, bai Cabo bigarren. 3. Getaria, eta hortxe da orain Kaiku, bai Kaiku. Iragarkietaragoaz, baina azkenean 83 azkarragoa izan da Zierbena. Zierbena, Cabo, Getaria, Kaiku zelkapenean, bigarren txanda hori da. Berehala iragarkien ostean, Orezko txanda, Boiroko 32. bandera jokoan. Bi txanda jokatu dira hemen Cabo da Cruzeko kaian, Boiroko bandera jokoan. Zierbena garaile, 19:56 eta jarraian Cabo 88 azkenean bien artean segundu eskaz bat. Zierbenak eutxi egin dio Caboren erasoari bigarren txandako amaieran. Zierbenak beraz ainarteko denborarik onena eta Orezko txandaren atarian erreferentzia hori da. Getari 2, 4. Kaiku, gero Lekitxarra, Ondarroa, Ares eta Santurtzi. Eta berehala deitu dituzte jadanik eta Donostiarrakoak hurbildu dira irterako balizara. Lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Urdaibai, 3. Donostiarra, 4. Orio, aurrera Zaragandara protagonistekin dida batean. Bueno, Jose Manuel Pelaez neukan hemen, baina txarla betean dago, bere mutilekin. Saiatuko gara orain txanda hasten denean, behar bada berarekin, eta Mikel Portularrumerekin baita ere, izan ere azken estropada du Santurtzik, eta berehala, Mikel, berehala. Oso ondo. Hemen txari dira hurbiltzen. Sailkapen nagusiko 4 indartsuenak. Urdaibaik 184 puntu, Hondarribiak 180, 4 puntu daude bien artean. Donostiarra 3. urrutiago 12 puntura 172. Orio 158rekin sailkapeneko 4. tokia.
Bueno, Zierbenaren erreferentzia hor da. Nola aldatzen diren gauzak egun batetik bestera Ibon? Atzeko Zierbena eta gaurko Zierbena. Behar zuten zerbait beste sentsazio batekin joateko. Eta aztear dagoen txanda honen inguruan, baipatu nahi dut. Gaur goizean gertatu den guztiak behar bada, Mikel, ez digu utziko ikusten, baina hemen liga jokoan dagoela, alegia. Eta gaurkoa bukatzean bi estropada baino ez dira geratzen, eta ez da inolaz ere berdina izango, 3 punturekin edo 5 punturekin, abantaila horrekin heltzea atzetik edo aurretik, azken jardunaldira. Oso garrantzitsua litzateke hori, 5 puntu bi estropaden faltan, esan daiteke oso errenta handia litzatekela hori. Eta alderantziz Hondarribiak puntu bat jaten baldin badio gaur, 3 puntu estrupeleko sagardoa litzateke. Dudarik gabe. Bueno, aizeari dagokionez 7,9 lehen txandako abiadura eta bigarrengoan 7,6. Erne, astear dira, epaimaitik orain zuzenketak egiten eta une batetik bestera bandera txuria uste dut goian izango dela. Laura, prest? Tarte txikiren bat, bandera gora, semaforoak eñukari, gorri berdea, bai, badeko adoizera, horrezko txandare jokoan, eta hemen dira, ligari begira, hautagai nagusiak Urdaibai lidera eta Hondarribia bigarren tokian, ea hasierako txampa honetan zer gertatzen den. Laura segundo berean. Bai, eusten ari dira momentuz emozio izugarriarekin. Urdaibai, Hondarribia eta Urdaibai, eta Sara Gandara hitza eskatuz dugu, Mikel Portularrume inguruan baitu. Aurrera, Sara! Bai, Santurtziko entrenatzailearekin nago, eta berari galdetu beharko diot, ez da, denboraldia hemen bukatzen da, Santurtzirentzat, bueno, ze valorazio baiteuz? Bueno, valorazioa guztua ez, gaur pixka zintutu dugu, baina, bueno, atzo etxeko lanak ginen itun, eta gaur ja etxea buelta guztua ingo dugu. Denboraldia bukatu da, esan nahi nuke, bukatu dalako, ez dagoelako eskontxa ere. Bai, hori da ez, pena bat, ilusioekin prepatuko genuen, baina, bueno, holaxe tokatu da, eta holaxe hartu dugu, holaxe bukatu dugu eta fuera. Baina maiari utxita. Bai, gure hasierako ilusioa zenek ustezun ez, oso urte gorra izan da, oso. Hau hartu genuen 5 arraunlari bakarrik ginen da, zorionan ere mutilai, porque kriston lan egin du. Zorionak, eskerrik asko. Bai, zuei, venga, lorte. Zorionak Paurari eta berekoaren jauzuari, baita arraun elkarteko arduradunei ere, eta guazen nolabait eskifaiak errepasatzea dida batean Ibon Gaztañazpi, lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Urdaiberekin ari gara eta gero joko dugu berden gara. Bueno, Mikel Azkaratega, hirugarren tosta Baborrean, oje da aurrekalari lanetan, eta Iñaki Goikoetxea eta bero, Babor espaldan. Estriborrean aldaketa bakarra Luis Manuel González, estriborranketik eta Mikel Calleja, lekitxarrarentzat gaur atxeden. Bueno, Luis González etxeko gizona da eta opari hori bentsat eman dio internatzaileak. Hemen Donostiarrarekin ari gara, Jon Iruretagoiena gaur patroilanetan. Hori da, eta horretaz gain 3 arraunlari Baborrean, ohiko aldaketa Alejandro San Jaime, 5. gaur tiradanetan, eta Larrartek geratu da Lehorrean, eta Estriborrean sartu direnak, Bilakorta eta Iñaki Arri, eta 2. eta 4. tostetan Urren Ezurren. 4. kaletik Orio dugu, eta momentuz Hondarribia branka aurretik sartuta, Urdaiberi segundo bat, eta 3 Donostiarra eta Orio. Eta Oriol Mikel, gaur 5 aldaketa. Uste dut urte osoko aldaketarik eginak, larun batetik igandera, Salsamendik prestatutako ontzian. Baborrean sartu direnak, 2 gazte, Jon Olaizola eta Jokin Azkonobieta. Eta Estriborrean berriz, Joseba Zurmendi, hanketik, Iker Zinkunegi, nire kontutan gaur debutari, 5. tosta Estriborrean, eta Estribor espaldan Mikel Lizarralde. Eta hemen Hondarribia ikusten dugu, eta Hondarribian aldaketa bakarra atzoko eskifaiarekin alderatuta. Iridoi. Hori da. Estribor espaldan sartu da, Gaizka Gorostia ekarri du 5. tostara, eta Mikel Lizarralderentzat atxeden. Bargi, Biolarrak badoaz eta Hondarribiak 5 segundo. Eta nola gainera, Ibon. Donostiarra eta hori 5 segundo. Buruz buruko leia horretan, atzo Urdaibaik
asmatu zuen, maila eman zuen, eta ongi nagusitu zen, eta gaur esan dugu, Hondarribiarrentzat bizirik mantentzeko lehen posturako burruka hori eta itxaropen hori funtseskoa litzatekela Urdaibiren aurretik amaitzea gaur. Bueno, hortxe dira Bermeotarrak. Luze batean, Donostiarrari 5, Oriori 6, bentaja handiak dira. Bai, koska balgulago, garbi. Bueno, bigarren segundo bat, Hondarribiak Urdaibiri. Bai, irtera oso ona, lehenbiziko luze, oso ona amago da Lupekoak. Atzo Urdaibaik, egin zuen hause. Bai. 2 segundo hartu, eta gero 3. luzera arte horri heldu. Bai, eta gainera ipagarria da, estropada eremuaren bi ertz ezberdinetatik joan da, baina hemen ez. Hemen lehen eta bigarren kalean ditugu, eta nolabait hori ikuskizunaren mesedetarako doala, ez? Horre Zierbenak 5 biko denbora markatu du, ea orain, Hondarribia sartuko da 2 segundoko errentatxoarekin. Ezpondak hartu du, arrauntxikia sartu. Balekoa. Bai, garbi aurretik. Bai. Lau eta 51, eta 4 eta 54 Urdaibeirentzat hartu duten denbora, 4 eta 58 Donostiarrak, 4 eta 59 Oriok. Laurak aurreko txandan markatutako denborak hobetzen 5 bikoa izan da orduan Zierbenaren krono. Ziabogak ez du ezer txori aldatu, bi honenen artean. Bueno, antzematen duguna da, Donostiarra eta Orio, beste segundutxo bat galduta doazela luze honetan. Sara Gandara, Jose Manuel Pelaezekin, Areseko prestatzailearekin da, aurrera. Hori da, eta berari, denboraldiaren valorazio eskatuko diogu, se acaba aquí la temporada en la máxima categoría para Ares, ¿no? Sí, desgraciadamente pues, se ha consumado el descenso, ayer matemático, yo ya en definitivo, hemos remado esta última regata en esta liga y bueno, pues una pena, una decepción para nosotros, pero bueno, el deporte es así y por mucho que trabajes el resto también trabaja y no ha podido ser. Bueno, un mensaje para la afición, para tus remeros. Bueno, pues para la afición simplemente dar las gracias por estar siempre allí, incluso con malos, con buenos resultados siempre ha estado apoyando al equipo. Y en cuanto a remeros, pues lógicamente pues, yo siempre les doy las gracias por confiar en nosotros, en lo que se hace, en los momentos difíciles y por estar siempre unidos y siempre tirar para adelante. Gracias, a ver si nos vemos pronto. Ojalá. Jose Manuel Pelaezen hitzak eskertzen diogu. Horrelako momentu gordin batetan, gure kamera aurrean kokatzea. Ibon, 3 segundo. Bai, 38 paladan Hondarribiak dagoeneko treneru bat hartu dio, Lau segundo une honetan, eta, bueno, hau pixka bada, pixka baino gehiago. Hondarribitarrek oran euren burua aurretik ikusita, bueno, bere horretan jarraitu behar. Orain, Urdaibaik doaire bat baldin badu, atzetik arraun egiten dakien talde bat. Ez dute hola eta hola bururi galduko. Askotan erakutsi du hori, aurten. Halaxe da, hemen Amunarritz eta bere mutilak, bien artean dago lehia hau. Eta urrutik geratzen ari dira Orio eta Donostiarra. Seguruenik, zerkapena ikusirik, eskifaiak ikusita eta atzematen da. Entenatzaileen asmoa zein izan den, ez? Lehentasuna non dauden, Ibon, hau entzat. Argi eta garbi azte azkeneko estropa. Donostiarrak ez du zerkapenik jokatu beharko eta alde horretatik. Aldaketak gehiegi ere ez ditu egin, 3 aldaketa egin ditu. Igor Makazagak Orion gehiago. Bostaldaketa, Gaztei aukera gaur. Donostiarrarentzat ligako podiunean brontzea hor babestea eta gero kontxan alegina hortxe egingo dute dudari gabe. Eta astea lasai entrenatuz eta ikusi besteak zertan ari diren da zurea prestatu. Txartelaren jabe dira eta noski. Hondarribia badoa, Mikel, 5 segundo. 5 segundo Di trenerura doa. Abantaila. Eta 5 segundo 8 minutuko lanean. Oia, egira raunean, 37 paladan. Eta segurazko paladaren bat gehiago Urdaibai. 2 eta 3. 37 paladan biak ere. Amunarriz.
bueno, Urdaibaik ziaboga ona behar du, ziabogan segundoren bat edo errekuperatu. Ia pikoizten ari da Hondarribia, lehen luzean lordutako errenta, orduan 3 segundokoa izan da, une honetan orain 200 metro falta dira balizara iristeko, eta 6 diferentzia, poliki, progresiboki gora. Bakoitza bere kaletik, eremu honetan ez dira ikusten, kale aldaketak gehiegi. Ezean nahiko zuzuen sartzen da. Bai, gaur bai, gainera. Hori da. Hondarribia aurretik, badoa garbi. 6 segundu eder bitraineru Bo Bizkaiaren aurretik. Hemen dira berdeak. Abizua, espondari. Eda ongi trabestuta, bai. Inolako arazorik gabe, lan erditan 9 eta 34 segundotan hobetu dute lehen kaikuk markaturikoa. Bat ateratzen, eta bestia antxe. Orio 3. orain, eta badoa Donostiarra ere. Piskat irekiagoa, Donostiarren maniobra hori, eta maniobra ostean mantentzen ditu Hondarribiak 6 segundu horiek Urdaibairen aurretik. Orio 14 eta atzetik Donostiarra 19. Ea, 37 paladan, hor, aurtengo nobedaetako bat, hortxe ikusi dugu, Hondarribiko baborrean ondikola. Berez, Sarako semea, Mikel, azte honetan itxein genuen, berarekin, eta aipatuko nuke Hondarribiaren inguruan, aurten, segurazko azken urteetan baino, errotazio gutxiago egiten ari dela Mikel Orbainan. Hor gazte batzuk eta gaur bai, gaur hortxe Iridoi sartu du. Hor, arazori gabeko ziaboga, eta geratu ere egin gabe, abante. Ziaboga azkarra. Zazpira diferentzia Hondarribiaren alde. 7 segundo Urdaibairi. Zer egin duen Manes Aldaik, segundo erdin batean, atzaparra busti. Hori, joera hori izaten da, baborren artean. Horda Bo Bizkaia, 7 segundo. Hondarribiak Urdaibairi eta zekapen nagusiari begira, gaurko hau 7. garaipena litzateke horrela bukatu eskero Hondarribiarrentzat, eta hori garrantzitsua da, eta horrek gainera ekarriko dio 3 puntura kokatzea. Urdaibaik atzekoak ere urruti dituelako, Urdaibaik hori 10 segundo, eta beste 4 gehiago Donostiarrari. Beno, liga bizi-bizirik izango dugu azkeneko asteburu arte. Bermeo eta gero Portugalete. Ingles bandera Portugalete. Eta 3 puntutan helduko balira, 3 puntu edo gutxiagoko abantailarekin bilenenak azkenengoa erlojupeko formatoan. Ea ba, 8 segundo. Ez du ikusi oraindik hori, Mikel? Ez. Hartu zuten erabakia, baina etzen hori gertatu. 3 traineru, 9 segunduko koska dago Hondarribia eta Urdaibiren artean. 36 palada, Joseba entzuten dugu ezpitik, estropada ona, izan ez. Ze aldaketak egun batetik bestera. Hemen askotan izaten da nire ustez, nork lehenago eman, nork tartea zabaldu, orain esate baterako gaurko baldintzekin Urdaibaiko arraunlari handi hauek badakite, ia zereginik ez daukatela. Alegia, Hondarribia da bilen bezala, 9 segundo non errekuperatu dizkiote. Bueno, 2. postua babestu, jakin hor dituzun 4 puntu horiek, garrantzitsua direla, bat galduko duzu. Eta beste kontu bat, Mikel Mindegiari entzunion, ondoen aizkoran zalantzari gabe, aurretik izenean egiten zuela, zalantzari gabe. Epaiak eta korteak eta sekula etzuela aurretik zenean, orduan akatsik egiten. Eta Hondarribia darrak ere alderantziz atzetik presaka eta alitzarenean orduntxe izaten dira. Asmatu ezinak. Bueno, estropada aurrera doa, argialditxo bat ere badugu berriro, eta zorionez, kinkalarrian izan den leia salbatu eginda gaurko honetan, Ibon. Bai?
tristea litzateke, orain artean gertatu izan da, galerren eraginez eta bertan bera estropadea behin hasi eta gero utzi behar izana. Bai, Zumaian, gertatu zen. Hondarribian ere bai. Hondarribian ere bai, Bordelen ere bai, egun zorioneko zeratan. Hango arazoa beste bat izan zen. Baina hemen, lagun batekin berri egiten lehen, eta tekaren historian, horrela, bertan bera ustea, treneroak putzutara bota gabe, ez omen da, ez da sekula gertatu. Eta 20. edizioa dugu, aurtengo honetan. 10 segundora joan da tartea, Hondarribiak Urdaibeiri, baina baita beste biei ere, hori 23 eta Donostiarrari 27. Ventaja handiak, Bai, oso handiak. Atzetik, Orio eta Donostiarraren artekoa, Orioko gazteen alde, momentuz. Bai. Eta gazteak aipatuta, Donostiarraren peontziak arratsaldean izango du, igoerarako estropa da, baina hor Fernando Valentziaga eta bere mutilek badute aukera, maila bat gorago, KE Ligaren amailan aritzeko. Hortxe dira, Hondarribiarrak. Arazorik gabe libratu dute, 3. butia ere. 11 segunduko diferentzia dago. Gozatu bestelanik ez, eta atzo Urdaibek egin zuen moduan, ez zait iruditzen gaur Hondarribiak erritmoa altxatuko duen. 10 segundu Bermeotarrei, 14 eta 51 Bermeotarrentzat. Hori jo, 15-0 kontrolnoarekin eta Donostiarrak 15-8. Orain arteko denborarik onena beste bitxanetan Zierbenarena izan da, eta Donostiarra Zierbena baino 6 segundo bizkorrago dator. 3 traineru. Hondarribiak Urdaibeiri. Minuturen bateko atzerapena izango du honek ordubitatik aurrera, eta gure albistegitako lankidek eta batik batzuek ikusentzuleo barkatuko diguzue. Atzerapen txikiren batekin hasiko da albistegia, baina amaieran arte utziko diogu eta zailkapena zuei eman bezain askar estudiotara joko dugu, egunak emandako albiste guzti horiek zuen garatzeko asmoz. Hemen Hondarribiarrak berriz maniobran. Arazorik gabe, ontziak gogor eginda, nibelean. 16 minutuko lana egin, orduzue datu sorta eta 10 segundu Bermeoko eskifaiari. Eta Oriok ere errenta zabaldu du Donostiarraren aurretik, 2 traineru dituzte Salsamendik prestatutako gizonek. Datorrenari begira, garrantzitsua iruditzen zait, kontxari begira ari naiz, Hondarribitarrentzat ere, Urdaibeiri aurre hartzea eta bar, eta nik uste dut zalantzarik ez dagoela, Donostiako irabazteko bi favorito, bi hautagai nagusiak zehazterakoan, Hondarribia eta Urdaibai, nabarmen. Zalaparta ere bai, hemen epain mailan, helmugako lerroan zaleren batzu sartu direlako. Hondarribiak Urdaibeiri 9. Ematen du hor egonkortu dela koska, bien artean. Eta Hondarribiarrentzat balio izugarria du bai, Ibon, gaurko garaipen honek. Eta ligaren azken txampari begira, nolabaiteko oreka hori, noski, 3 puntuko errentarekin joango da Bermeo eta 3 puntu mundu bat dira, 2 estropada bakarrik falta direnean, baina 3tik 5 beste koska erraldoi badago. Bai, 3 asko da 2 estropadaren faltan, baina hor kontua izaten da batez ere irailean eta denboraldia aurrera doan neurrian oso zaila izaten dela, uztailean ez bezala tartean beste treneruren bat sartzen. Eta gainera azkenekoa erlojupekoan jokatuko balitz. Hemen Ama Guadalupekoa, Sagarzazu eta Udabe ritmoa markatuz. Udabe bera ere dagoeneko hor Ama Guadalupekoan, veteranoetako bat, urte oso onak egiten, hortxe egonkortuta baborrankean. Donostiarra hurbildu da, Bai. 2 segundu besterik ez Orio eta Donostiarraren artean, horrezko txandako brontzearen bila. Bai, Donostiarrak estriborrera jodu nabarmen, Hondarribiak 0 kalera bezala, baina,
maniobra natural batean, kalea mantenduz berriz, Orio eta Urdaibai. Postuak oso finkatuak daude lehenengo bientzat, baina Orio eta Donostiarraren artean seguruenik azken txampan erabakiko da gaurko norgehiagoka. Begira, Hondarribiak bezala, Bermeo, bizkarra nola ekartzen dute, ze bizkarlan. Garbi Hondarribi aurretik, errentarik handiena orantxe une batez, 11 ere joan da diferentzia. Argi, kronoa, Mikel, krono ona, 19 minututa zenbat. Bai, baina hemen marka 19-0-3koa da. Bai, baina, bueno, ari hori Urdaibaik lortu zuen 2017. Urteko denborarik onenetakoa izan daiteke, Hemen dira, Ama Guadalupekoa azken txampan. Horta Hondarribia, estutzen, egurrean. Bai Hondarribia, eta besoak gora. 11 segunduko koska, GPS-ak markatzen digun azken erreferentzia hori da. Ea helmugan, hor dira Bermeotarrak. Bai, Urdaibai. Donostiarra aurretik. 11 segundo. Bien artean, 19 eta 20 Hondarribiak, 19 eta 20 12 Bermeo, Donostiarra, irugarren, bai hori laugarren. Beraz, gaurko zelkapenean Hondarribiak 19 eta 20, Urdaibaik 19 eta 12, Donostiarrak 19 eta 26. Laugarren Orio 19 eta 28, gero Zierbena, Kabo, Getaria, Kaiku, Lekitxarra, Ondarro Ares eta Santurtzi. Eta zailkapen nagusian, Urdaibaik orain 3 puntu Hondarribiaren aurretik, 185 puntu Bermeotarrek, Hondarribiak 182, Donostiarra irugarren, 182rekin, gero Orio. Bosgarren Getaria, bekaldean, eta bukatu da, Ondarroarentzat liga, 77 puntu bederatzigarren, 10garren Santurtzi 75ekin, Lekitxarrak 79, Aresek 51. Gaur egun albistegiaren garaia da, Ibon. Urrengor arte asteazkenean Asteazkenean izango gara Donostian. Eskerrik asko jaun Andreok, atzerapen handiarekin, baina jokatu eta bukatu da Boiroko bandera Hondarribiaren garaipenarekin. Berehala gaur egun albistegia. Mila esker.